Mañole zenarro naiz, urtetan egon naiz Arizmendin Almeneko Gunian lanian, eta oin prejubilatuta nao, baina hala eta guztiz antzerki talde bat osatu genuen oin dela 4 urte, eta antzerki talde horretako partaide jarraitzen dut izaten. Orduan, aste bukaera honetan, zapatuan, ikastolaren egunian, antzerki taldeak lehengoz egin biadu kalian bere antzerkisa, antzerki emanaldi bat edo. Baina da oso berezisa, ez da holako antzerki tradizional bat, ez da git, Hamlet, edo, da geuk asmatutakoa, gure artian egiten dugu asmatu eta gero joaten ga elkartzen eta holako talde bada. Bueno, inguan da hijituen bizitza pixka bat egoera salatzia. Badakigu Italian hainbat egin dituztela hainbat kanpamendu, eta orduan egoera hori salatuz baita ere hijituak historian zehar eduki duten persekuzioa ere hori salatzia da. Orduan hori lotu egin dugu Jon Miranderen kantu batekin, kantu Kamagoli izeneko kantu bat, maitasun kantu bazan, eta zegoen idatzita erromintzelaz. Erromintzela da euskaldun hijitua zuten hizkuntza 18. mendian erabiltzen zutena. Bere lana izaten zen motxaien lana, ardiak eta ardiei arisa edo bere artigia moztu, eta bizi izan ziren Euskal Herrian Pirineo 2 alditan, eta hor hizkuntza berezi bat. Eta hizkuntza hori erromintzela deitzen da. Orduan, hizkuntza horren defensa ere agertuko da antzerki horretan. Espero dugu, gustokua izatia. Igual bukaeran platertsua ere pasatuko dugu, aber behintzat hijitu berri hauek afaltzeko edo zeo zer dakaten